Games. Artegintza eta bideojokoa nahasten dituen formatua da. Beraz, ikusizko artea eta interaktibitatea uztartzen dira art gameetan. Aniztasun handiko sormen unibertsoa osatzen dute, baina badira amankomunean dituzten hainbat ezaugarri. Hona hemen, garrantzitsuenak. Alegoriak izan ohi dira. Hau da, ideia bat simbolizatzen dute, metafora gisa. Euren helburua emozio edo pentsamendu sakonak eragitea da. Bideojokoen genero eta mekanika tradizionalen hausnarketak dira. Batzuetan kontrola edo jolasteko modua minimora murrizten dute. Beste batzuetan ordea, mekanika klasikoen iraulketa edo kritika ironikoa dira. This is the story of a man named Stanley. Stanley worked for a company in a big building where he was employee number 427. Jokalariaren aurrean jartzen diren ispiluak izan ohi dira. Horregatik askotan, akzioa baino lasaitasuna bilatzen dute. Gainera, ohiz kanpoko narrazio moldeak lantzen dituzte, drama edo tragedia esate baterako. Ikuste estiloek garrantzi berezia dute. Horrela, plazer estetikoa bilatzen dute, eta hein handi batean, korronte artistiko ezagunetan oinarritzen dira. Espresionismoa edo arte klasikoa besteak beste. Joko honetan, irla bat esploratu behar duzu, nahi duzuneran. Irlaren hainbat eremutan, ahots bat entzun daiteke. Ahots bakoitza eskutiz baten zatia da, eta helburua eskutitzaren zati guztiak uztartzea da. Horrela, istorio osoa ezagutuz. Zure eginkizuna 5 minutuz ibiltzea da, besterik ez. Memento mori izeneko alegoria da. Bizitzaren laburtasunari buruzko gogoeta. Eta 5 minutu horiek, jaiotza eta heriotzaren artean dugun denbora da, besterik ez. Ordenagailu sare batean sartzen den hackerra zara joko honetan. Bere mekanika, musika eta koloreetan oinarritzen da. Zentzu horretan, sinestesia sortzeko diseinatua dago. Gainera, Kandinsky margolariaren lanean inspiratzen da. Haizea zara joko honetan. Eta zure zeregina, lore petalo bat bultzatzea da. Petalo hori beste loreetara gerturatzen bada, petalo gehiago erasten zaizkio. Naturaren ziklo amaigabe eta koloretsuaren alegoria da azken finean. Orfeo mitikoa zara bideojoko honetan. Euridizeren arima berreskuratzeko asmoz, infernura bidaiatzen duzu. Lehen bideokontsolen pixel art estiloan oinarrituz, heriotzari buruz hitz egiten digu. Tempus fugit eta carpe diem kontzeptuetan sakonduz. Eta adibide honekin iritsi gara amaierara. Oraingoz noski. Mila esker eta hurrengora arte.